Kontutan hartu behar dugu hitza guretzat gure helburuekin bat egiten duen mediotxo badela. Baina mediotxo txiki hori oso handia egiten zaigu guri, euskaraz da. Eta gu gure pentsamolde, gure euskal gune horretan daukagun esango genuke aliatu bakarra dela, hitza. Orduan, guretzat, funtsezkoa izan da guk egin dugun ekimen guztiak hitzari pasatu dizkiogu. Gure ahotsa, gure ispilua izan zarete. Eta hori benetan eskertzekoa da. Eta batez ere, herrigintzarekin, herriko notizia handiak ongi daude, badaude horretarako beste medioak, baina nik jakin izateko bai Lezon, bai Pasaian, bai Errenderin ze gertatzen dut, hitzara jotzen dut. Eta hitzak egunerokotasun hori fresko mantendu eta hoxe, guretzat nolapait tresna beharrezko bat zarete. Bueno, pertsonalki beti, hasieratik. Ni orduan hasi zenean Aikantan ebilen, nun sortu zen egunkaria badakit, tartean izan nintzen pixka bat, ez zuzenean baino bai hori, eta han bertan ateratzen zen ze beharrezkoa zen olako medio bat egotea, ez? Hau da, nolapait egunkariak ezin bazun jaso herriko hori, beintza behar genula beste bigarren tresna hau eta da hitza, ez? Orduan, bai nik pertsonaki eta bai gure elkartea bixi-bixik beti izan dugu harreman hori eta jarraitu dezan. Esan dizuan bezala, niri hitzak eman dit, ni sinisten dudan herriaren zati bat, ez? Eman dit hizkuntza. Hizkuntzak ze garrantzi duen euskaldunen gune hori, benetan hor lantzen dugun guzti hori, medio bat egotea, guzti hori agertzeko. Bestela, badaugu, ez dut esango izenik, baina badaude beste medio batzuk erdera hutsean funtzionatzen dutenak, ez? Baina herrira begirako medio bakarra da, guri dana eman digu. Zen bestela, guk gure lanaren ispilu hori erderara jo beharko genuke. Ez guk, baina bai medioek. Orduan, guri dana eman digu gure pentsamoldetik. Euskal Herria euskarari gabe ez dago. Eta Euskal Herria kulturgintzari gabe, gure herrigintzari gabe ez dago. Hori da hitza. Hitzak ematen du aukera hori gu pentsatzen duguna aurrera ateratzeko. Mila esker eta jarraitu lanarekin, benetan.